Yo te canto esta canción. Eta, dakizuen bezala, espaziaten kentzen, X denbora neukela mundu hontan, ez? Izan zen gogorra, bastante gaina, bata bestian atzetikan. Jetxi besoa. Julene eta Mirengea, Iñurriko sortzaileak, Iñurrik minbizian akonpainatu, formatu eta divulgatu egiten du, perspektiba feminista batetik eta modu eraldatzaile baten. Iritsi da momentua. Medikuak gela batera eraman eta zure amari ordua geratzen zaizkiola esaten dizu. Eta emakumeen kalitatezko bizitza, gure sexualitatea aske eta taburik gabe bizitzea ere bada. Izugarri eskertzen diot amari, hasieratik guri azaltzea zer gertatzen ari zitzaion. Guretzat, akonpainamendua, ospitalera taldean eta masiboki joatea da. Azkenean oso urduri jarri nintzen eta egin nion titik albo bat. Nere alua, kaktus bat bezala, hori Euskal Herri guztiak daki dauneko. Eta sentiu neban eurarpexan malkuku. Ez noan pentsaten, ez noan sentiuten, ez noan isetzen, baina malku neukan danear ez noan. Baina gaur, ona igo naiz, esan nahi dizuedalako aurdun nagoela. Bizi, minbizi, zail arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Aipamen berezi hau, familia honen parte izatera gonbidatu ninduen emakumearentzat da. Kimio egun mierda baten, ni esertaz ezagutu gabe, nire besaulki marabillosora hurbildu zenari eta papertxo bat eman zidanari honako hitz hauek esanez. Hola, soy Marta. Te he apuntado aquí mi número para que me escribas si lo necesitas. Iñurri niretzat errepresentatzen duen objektu modura, zuk egun horretan eman zenian paper hori ekarri dut. Si algún día te pesa la vida, recuerda que puedes volver a ese lugar donde solo se respira. Calma, calma. Porque la vida va de cuidar, de compartir, de amar. Amar y recordar. La vida va de amar y desandar. La vida es solo y mucho más que esto.